Kaixo, 3 egun falta die Domusa 40.000-keako, eta dakizuen bezala, orain dela aste batzuk, Domusa 40.000-keko Instagrameko kontuek fantekin batea, zozketa bat jarri zuen martxan, eta hau pasau zen. Orain dela egun batzuk, paketetxo hau gaila zitzaiten, eta barruen zer dauken ikusiko dugu. Hauxe da, Fantek bere produktuekin osaute dauken maratoi erdiko pak txiki bat, eta barruen zer etortzen ikusiko dugu. Lehenengo, karbohidratuen hauts batzuk, gero elektrolituen beste hauts batzuk, eta gero neurri ezberdinetako gelak, kafeinadunek eta kafeinagabiek, karreran primeran etorreko zaizkitenak. Eta gero, karrerako egunien plan nutrizionala preparatzeko kartulinatxuek eta pegatinatxo bat bizikleta karrera luzietan manilarrien pegatze dituzten horietakoek. Eta besteik gabe, eskerrak eman Domusa 40.000-ki eta Fantei zozketiatik. Seguru nago ondo etorreko zaizkitela aileutako produktu hauek, eta besteik gabe, ja gutxi falta da. Eurre!